Irulegiko eskuaren misterioak lehen unetik txunditu zituen munduko arkeologo eta hizkuntzalariak. Argitu nahi baitzuten lau lerro eta 40 zeinuz osaturiko esaldia euskaraz idatzitako zaharrena ote zen. Mundua brontzezko piezatxoarekin txundituta zebilen bitartean, nik beste obsesio bat neukan. Ama non zegoen jakitea. Behin txantxetan koadernoa kendu nion, eta sekula ez dut zure ama hain haserre ikusi. Agertu da koaderno hori edo amarena izandako beste zerbait? Ezer ez. Ez arroparik, ezta dokumenturik ere. Kaka, aztarnategiko zaintzaile bat dirudi. Alde egin behar dut. A ber, zer gertatzen da? Nor da gizon hori? Jone! S, T, M, Eneko, aurkitu zer esan nahi duten S, T, M hizkiek. Azkar, alde egin behar dut. Ha etortzeko esan dizut! Eman eskuetan duzuna! Jone! Jone, non zaude? Ez, ez diot tiro egin. Bizirik nahiko zenutela uste nuen, txanda. Herrenka eta odoletan nindoan mendian behera. Orain dela 2000 urte Irulegitik ihes egin zuten baskoien gisara. Ei, Jone! Asko poztu naiz museora zentozela esan didazunean. Aldrebes hartuta beste inizial batzuk agertzen dira orrialdeen atzealdeetan. Ah, bai. Eta atzealdeko orrialdeetako batzuek tolesturak dituztela ematen du, ez? Zertarako izango dira tolestura horiek? Eureka! Begira, Jone. STM inizialen altuera berean inizialak dituen orria tolesten badut, STM letren parean beste hiru letra agertzen dira. M, J, E. Oihanak indar guztiz bota zuen orkoila lurraren aurka. Oihanak lurretik hartu zuen egur puskatua eta indar eginez, barruan zuen brontzezko xafla bat atera zuen. Brontzezko xafla bat! Amak Irulegin topatu zuen eskuaren antza handia zuena. Honek baina oinaren forma zuen. Une hartan ez nekien ama non zegoen, ezta bizirik zegoen ere. Baina bizi berri nuen, berak Irulegiko eskua topatu zueneko sentsazio bera ziurrenik. Ni Joseba Gorrotxategi doktorea naiz, Basoa Fundazioko bozeramailea eta museo honetako patronatuko kidea. Paleografo digitalean sartutako azken testuen kopia bat emango didazu. Eta bihar goizean zure curriculuma bidaliko dugu museoko langileen zerrenda beltzera. Xake mate. Ez dakit zuk zer egingo zenukeen egoera horretan. Baina kontua da horrelaxe, Durango eta Zornotza bitarteko autobidearen bazter batean, autoaren keinukariak piztuta eta alternatiba handirik gabe, erabaki nuela Aitorri ordura arteko aurkikuntza guztien berri ematea. Nere bizitza zeharo aldatu zen azken 24 orduetan, eta sentsazioa neukan hasiera besterik ez zela. Solairu honetan aurkituko dituzu Europako alerik zaharrenetakoak, jokorik bitxienak eta baita dokumentu berezienak ere. Harrigarria da, bai? Dena den, karta konkretu baten bila nabil. Bateko urrearen bila. Bateko urre hori Heraklio Fournerrek egin zuen lehen karta sortakoa da, orain dela 150 urtekoa. Nire eskuetan nuen, esku aurrean kabitzen zitzaidan brontzezko laugarren pieza. Fournierrek bateko urrea estanpatzeko erabili zuena. Gizaburu baten forma zuen. Bai, Gorrotxategi jauna, museoko telefonotik ari naiz deika. Albiste txarrak. Iratxeren alabak ihes egin du. Ez, ez, nik ere ez dakit nola alde egin duen. Kodalet hitzak edalontzia esan nahi du iparraldeko euskaraz, baina egin ditudan bilaketetan beti kodalet dantza hitz bikotea azaltzen zait. Zuberoako maskaradaren dantza berezi bat omen da. Badute euskal dantzei buruzko atal bat. Agian han topatuko duzu. Hurrengo pieza. Noski. Noski, ezin da ireki kodea jakin gabe. Eta Arixelar jauna ez dagoenez hemen koordenatuak emateko teknologiak lagundu beharko digu. Cazenave anderea, gogoan izango duzu Basoa Fundazioa ilustrazio garaian sortu zutela Lapurdin. Seguru nago berehala ezabatuko duzula nire bisita zure memoriatik. Eta ez didazula beste galderarik egingo, ezta? Ba, duela aste batzuk leku berean eserita joan zen emakume baten antza izugarria daukazu orduan. Eskuetan zeraman koadernoa ere kolore berekoa zela egingo nuke apustu. Zure amaren artxiboa deskonprimitzen ari naiz eta ez duzu sinetsiko zer aurkitu dudan. Oso aspaldiko grabazioak dira. 1968koak, Arantzazuko santutegian grabatuak. Urria hasieran 3 egunez bildu ziren 40 euskaltzain. Koldo Mitxelena buru zutela. Euskara egoera kritikoan zegoela uste eta, batua edo estandarra finkatzen hastea erabaki zuten. Zuek desagerrarazi zenuten ama, ezta? Zuek eta zuen fundazioak. Zer egin diozue? Kabroi zikinak? Zure ama aurkitu nahi baduzu, nitaz fidatu beharko zara. Egoera larrietan, erabakirik azkarrenak hartu behar direla esan dut. Ez onenak. Basoa elkarte sekretu bat da, munduko zaharrenetakoa. Hasieran euskal kultura eta historiarekin zerikusia zuen guztia biltzeari ekin zion. Euskararen historiaz dakiguna hankaz gora jarriko luketen datu sekretuak. Gure leloak dioen bezala ordea, basoak ezkutatuko ditu sekula ezagutu behar ez diren egiak. Oker zaude. Piezak lortzea ez da nere helburua. Bide bakarra baizik, ama onik aurkitzeko. Ulertzen? Bi aldiz pentsatu gabe, nire neurriko sotana bat hartu eta burutik behera sartu nuen. Horrek lagunduko zidan Arantzazun ikustezina izaten. Nor dabil hor? Nor dabil hor? Ez daukazu potrorik aurpegia emateko? Eh? Hementxe dituzu. Bata Eneko, informatika ikasle eskasa, sudur luze samarra, eta ausardiaren softwarea sekula ezagutuko ez duena. Bestea, Oihana. Museoetan kuleroak behin baino gehiagotan galdu dituen hezitzailea. Ama! Esbirro bik proiektore bat sartu zuten gelara nire atzetik. Fotograma zuriak pasatzen hasi ziren. Halako batean, Peio Zabala agertu zen izara zurian. Ez baita area ezagutzen ez dugunik euskararen jatorria. Ekarri ahalaken! Inork ez dezan ahalaken munduari erakusteko tentaziorik izan. Euskararen sekretua jakitea gure betiko galbidea bailitzateke. Gogoan izan. Ez egin hitzik, nahi ez bada gaitzik. Zuk zer egingo zenuke? Balantzaren alde batean, historia unibertsalaren sekretu handienetako bat. Euskararen jatorria eta biziraupena jarriko balizkizute. Eta beste aldean, maite dituzun guztien bizitzak.